Zeruan teguren jauregia dago. Jauregi horretan hodei guztiek ikasten zuten. Denak txuriak eta arroak ziren, baina ekaitz ezen, ezta txuria, ezta arroa. Ekaitz grisa zen. Ekaitz emozio handiak zituenean, euria sortzen zuen. Berriro ekaitz. Beti jolas garaia hondatzen diguzu. Oihan irakaslea dena ikusi zuen. Gaur, galdera honetan pentsatzea nahi dut. Nolako izango da litzateke mundua hodei guztiak berdinak izango balira? Hodei guztiek elkarri begiratu zioten. Hodei bakoitzak bere asmoa du, baina batzuetan bestei ulertu beharrean arrazoirik gabe espaintzen ditugu. Ekaitzi barneak nahastu zitzaizkion. Sinestu nahi zion, baina nola frogatu behar zuen denek arazoa ikusten bazuten. Arratsalde horretan ez zuen euririk egin lurrean. Hau gaizki dago. Euririk egiten ez badu, loreak eta zuhaitzak desagertuko dira. Baina gutako inor ez daki euria sortzen. Denek ekaitzi begiratu zioten. Benetan nire laguntza nahi duzue erruduna naizela esan ondoren? Momentu horretan ekaitzek oihaneren hitzak gogoratu zituen. Utzi niri. Ekaitzek barruan zuena kanporatu zuen eta euria hasi zuen. Ez zen euri arina izan, ekaitza izan zen. Euri horrekin zelaiak eta ibaiak berpiztu ziren. Ekaitz, salbatu gaituzu! Oker geuden zurekin. Beti uste genuen euria arazo zela, baina egia zan, opari bat da. Ekaitzek irribarre egin zuen, eta momentu horretan bere kolorea aldatu zen, eta argitzea hasi zen, zilar kolore hartuz. Benetako aldaketak ez dator norzaren aldatzetik. Aldaketak beti izan duzun, balio ikusten ikastetik dator. Egun horretatik aurrera, ekaitzen zen arazorik izan, eroia baizik, zuria egiten zuen bakoitzean, hodeiek gogoratzen zuten gabezia bat doaina izan daitezkeela momentu egoki batean.